Loramendi simbolista dugu dudarik gabe. Metaforen eta konparazioen indarrez baliatzen da, esan nahi duenari indarra eransteko. Idazle sentibera eta fina ageri zaigu Loramendi, musikaltasuna, irudi ausartak eta sintasi malgu eta biziduna erabiltzen ditu. Benetan bai zarela, enborra, ulergaitza. Arkaitz bizian den lez, loretik zuaitza. Kopla modura eginak daude bertsoak. Lau lerrokoak, dira, zazpi eta sei eta zazpi eta sei silabakoak urren ez urren. Lerro bikoitietan dute errima. Entzun arretaz olerkia, benetan ederra da eta. Kopletako doinua, aita San Antonio urkiolakua esaterako jarriz gero, ederki pasako duzue olerkia kantatuz. Nolatan zenezakean enborra, zu kanta, begi bihotzaren zat zinez ulergaiz da. Noiztik bada, legoke norbait kantarako, minaren min izarrak ikusteke baitago. Ere zirik ba aldu txoriak bainola, miru beltzaren ies, odola dariola. Jolasean aldabil erbia larrean, estariak pum, jota, erdi hil ikustean. Dantzarako aldago, nonbait erleinoa, urtsirripak helduta narras badoa. On litzaioke norbaiti kantari aritza, tximistaren dardaraz lurrera balitza. Ondo legoke bada gariaren parra, lehatxu baletor aize egotan garra. Izpimunik ba aldu gauean ilargiak, narda egan badabiltza bitarte odeiak. Benetan bai zarela enborra ulergaitza, arkaitz bizian den lez loretik zuaitza. Zinetan zabiltza nire barren nahasterako, izot txuntxurra eran eguzkira malko. Zergatik zu, ordea, ezberdin zinakeen, adimen musaronek ez dit harrapatzen. Nire gandik datorkit horretara egina, eresiaren ordez sortzen zait zotina. Betozkit aringarri mintzaira bigunak, usatzera betozkit odei beltzastunak. Kanta enborra kanta, txinpartak jaurtiki, zure mingain gorriztak kurrinka erabili. Kantari naukazu aspaldi, zure ono. Min gorriaren minez, naiz lehertuki egon. Kantari naukazu kanta bozgarria, bihotzean dezazun berpiztu argia. Begira nire garrak, zein gora dagiten. Zenbat malkotxuago, hainbat ditu igotzen. Naigabeak takarkit, kantarako indarra. Naigabea da, nire eresia parra.